2.240 punturekin, 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna, Maialen Lujambio Zugazpi. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari. Ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederen martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari. Txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Ez duzu nahi aldatzerik sumendia, eskatzerik ez alda ere, mundua iraultzen zu geldi zauden bitartean. Bost urteren ostean Hernanira itzuli da txapelketa nagusiko txapel beltza. Iruñeatik Hernanira joan da oraingoan, baina lagun beraren buruan. Maialen Lujambio Zugazpi da 18. Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiko txapeldun berria. Eta berria diogu, 3. jantzi duen arren, bertxoro, punturo, silabaro berritzen duelako esaten duena, eta esan nahi duena. Izan aldezu denborarik txapelketa eta finala perspektibaz ikusteko? Egia esan gutxi, uste denborakin pixkat distantzia pixkat behar dela eta nahasten zehala zure sensazioak egunekoak, ez? Eta zure sensazio fisikoak, azkenean sormenaren baitakoak, baina fisikoak, ez? Mentalak, nekea, saiakera, bilaketa, nahita ezina, ezin izan dezun momentua, asmatu dezun momentua, eta horrek usten duen neke oso fisiko bat, kontrastean jartzen hastezeak kanpoko jendeak daukaren ikuspegiakin, sentipenakin, balorazioakin. Bilaketa aipatu duzu eta norantz edo zeren bila? Bueno, kasu honetan bilaketa izan zen, eta lana batez ere goizeko saioan kokatzen dut, ez neolako nahi bezin argi eta horren behasoak ez zaizkidan etortzen nahi bezin diziratxu, nahi bezin parez pare, eta gaiak ere momentu batzutan nahiko zailak egin zaizkidan, eta horren bila zentzu hortan, ez? Gai honi nondik atera zukua, eta burua ere argilun horietan, edo lanbro horren eta argitasunen arte hortan,
lana bide horietan, ez? Pixka zaintxu egintze zaidan goizeko saioa zentzu hartan, tematikoki eta nire lanbroagatik seguruna, ez neolako, seguruna estuasunagatik, sartu behar nintzalako finalea eta txapelketaren molde horietan nire burua saharazten ibili nintzan eta horrek ematen du nekearen edo sentipen bat eta hala izan nuen goizean. Atxaldean aldiz, nolabait klima hortan egokitu banitz bezala, beste sensazio bat atseginago izan nuen. Atxatxe, zer moduz? Zer moduz ez? Nola zer? Komun hauetan ezin da egon. Zergatik ba, ni hemen kasualidadez iritsi naiz, ikusi dut hilararik ez zegoela, eta, hemen ez da, zer dira ba, bipentsat edo? Bipentsat ez, gutxo gora bera, langilentzat. Horrez esan nahi du, berbada Xabier Amuritza sartuko dela. Horrek esan nahi du kolatu zarela. Eta Xabier Amurizarena ez dakit, baina bueno. Zer moduz gogotxu zaude? Bueno. Gustatu zaizuleko, Bai, ikaragarri iruditu zait. Gehien gustatu zaidana da oholtzako alfombra gorria. Bertsolariek ez zuten gutxiago merezi, noski. Bai, oso polita da. Hala ere idoia gauza bat, Ja saioa astera doa eta nik ez dut lehenengo paseioa galdu nahi. Nola, paseioa galdu? Venga, guazen, beka, guazen! Amets eta Joanes, 55 urte dituzue. Herrian beti izan zarete oso aktiboak eta ekimen gehienen antolakuntzan parte hartu duzue. Azken aldian, lekuz kanpo sentitzen hasiak zarete. Amets, pauso bat atzera ematea erabaki duzu. Joanesek jarraitu egin nahi du. Zalantzaren bat baldin badute hortxe egongo garagu, baina Joanes kargaguk urte gehiegian daramagu. Sarri diogu gaztea ez da erreleboaren kargu, baina hortarako zaharrak ere uzten asmatu behar du. Baina inortxok ez digu esan arren urrundu zaitezte. Espreski inor ez da hurbildu atzera pausoen eske. Urte luzetan egunero guk lan egin dugu hainbeste, aurretikan ez baina beraien ondoan joan gaitezke. Eta ondoan eman zaiegun zaintza eta errespetua, baina Joanes asteburu hau da bistara agertua. Gazte rebeldek hortxe daukate atortxurroken lekua, eta guretzat prestatu dute ertzainaken kontzertua. Ertzainak edo atortxurroken neretzat berdin du. Gazteenekin ala batera nahi nukelako hurbildu. Asko zobea ez da izango atzeko lerrora bildu. Bi
bi aurpegiak ezkutatuta, gero atzetik agindu. Dagoeneko 5 aldiz gutxienez, negar egin dut. Bueno, Juan Cruz Lacasta, hementxe. Bueno, hemen Euskal Herri irratiko txerifa. Bueno, hori denei esanen diozu. Hori ez. Mira, hemen zaudela, beti hauxe galdetu nahi izan dizut, edo eskaetu. Balidurik uzun badakazu esatia? Zez, balirudik. Balidurik, Bai, esaldi baten esan. Bai, hori da esan nahi. Balirudike aditz trinkoak erabiltzerik ez badago, ez dela gure irautza. Hori da. Noizbait Euskal jendarteak ikasiko du Iruñea deklinatzen. Espero ezagun. Ni dena dela, hori oso mainstream da. Ni underground zenean hori eskatzea, egiten duen. Baina nahi edo nork eskatzen du ongi deklinatzeko Iruña, hor da, Bueno, barretan utziko du. Urrengo pantalla, next. Elkarrekin bazkaltzera joan diren bi lagun zarete, Maialen eta Beñat. Maialen, Beñatek jaten hasi aurretik plater guztiei argazkia ateratzeko ohitura du. Postrea jaten hasi zarenean, Beñatek kargu hartu dizu, berak argazkia atera baino lehen jaten hasi zarelako. Baten kuadre honekin ta bat mugitua, Instagramen jartzeko bere predikua, babai jaten hasi naiz ez da delitua, flana irtengo da oso favorezitua, flana irtengo da oso favorezitua. Maialen gauza beti izan da oreka, flana irentsi eta zenbat gogoeta, patxara pixkat izan ezazutarteka, beti irteten zara ahoa beteta, beti irteten zara ahoa beteta. Bazuk gauza berbera Beñat esan ezin, ze onak dauden kontatzen zabiltza atzekin, herria eta globoa enteratu dedin. Eta probatu ere ez dituzu egin, eta probatu ere ez dituzu egin. Probatu gabe ala ipintzen da nota, mobila atera eta argazkiak bota, atsegindutak jaso ditzadan zientoka, gero gustatzen zaidan ez dio inporta, gero gustatzen zaidan ez dio inporta. Eta ni harrituta geratzen natzaizu, gehien azkeneko hau gustatuko zaizu, ekarri duten nota 200 euro aizu. Atera fotoa eta pagatu ezazu, atera fotoa eta pagatu ezazu. Haze sustoa eman didan arranoa, bi horritako notak dirudi planoa, 200 euro faktura hau ez da sanoa, itxaron mugikorra kargatzera noa,
Itxaron mugikorra kargatzera noa. Ai, ama, atxe, hau historikoa da, 3 emakume finalean. Zer esango luke ez ditxu arrozenak honi buruz? Bai, bera intzindarietako bat izanik, Bai, egia. Zakit. Ai, ama, horretxan eginen batzuta zitz egiten. Bueno, hori ginen esaten, ez da zu bezalako emakume esker, gau, holtzan 3 emakume finalean. Bueno, nire esker. Bai, beraiek ere egin dute lana, Ez, zuregatik ere bai. Bueno, ni eta bertzea unitzen gatikan. Ja, eta ez ditu justo Nafar bat finalean, eta finala Nafarroan zer da hori zuretzako? Ez dakit, amets bat egiten duzu igual ospait, eta gaur betetzen ari diretako batzuk, eta aitzaitz gustora. Ze polita hori ez da. Bai, eta gainera, zuk badukazu txapel emaietza hortan esperientzia, zer aholku emango zenioke gaur Iñaki Muruari? Bueno, kantatu berraldin badu behintzat, bertso ongi repasatzeko, niri horrek emantzian kezka hundina. Bai, ez da? Bai, ardura bai, eta hori dena, baina bai, azkerin hainbertze jenden aintzinen zerbait erran behar izateak, horrek ematen du ardura. Ondo, esango diogu. Bai, esango diogu, Zongi. Bertxaldia, ontsa bukatua. Bai, guazen. Hauxe dezu 3 puntutarako gaia. Munduko improvisatzaileak. Berezia da kantu improvisatua. Herrialdez berdinetan askok asmatua. Batzuek eginata, bestek gozatua. Hizkuntzaren bidea delako kantua. Bigarren puntua. Jardun altzara beste hizkuntza batean. Ez bakarrik euskeraz hortan jotakean. Agian gazteleraz noizbait atakean. Baina oraingo zobe uste apakean. Eta 3. puntua. Iruditzen zitzaigun bakarrak ginela. Baina ikusi dugu gehiago daudela. Aberasgarrigoa da dena horrela, eta beraiek ere segi dezatela. Entzun zintugun esaten patxaratxu aritu zinela behintzat, edo behintzat aurten patxaratxuago egon zarela. Bai, kezka neukan nola aurkituko nuen nere burua, golpetik finalea sartuko nitzalako, ez? Eta lehen izan ditut esperientziak, denetarikoak, zuzenean sartu izan nitzanetan ez nintzen oso eroso sentitu, asko estutu izan nintzen aurrako 2 finaletan, da kezka hori neukan. Eta uste baino hobeto sentitu nintzen, goizetik ondo neon, aldarte honean neon, konfiantzakin neon, pozik neon, talde horregatik, egunagatik, hori ospatzeagatik. Uste dut, hori bai, 7. finala izateak ere ematen diola beste patxara bat denari, ez nuen izugarrizko ardura, atzera bueltarik gabekorik sentitzen, derrigo irabazi beharrik eta olakorik. Han egotea beraia niretzat zentzuzko gauza bazan, eta ja suerte bat eta opari bat, egun horretan talde horrekin leku horretan egotea. Orduan, uste dut horrek eman ziala, nahiko aldarte honean juteko modua. Zerri ematen zenion garrantzia? Alde batetik Iruñan finala izango zala jakiteak motibatu ninduen izugarri, baita txapelketa honetan parte hartzeko ere, eta horrek zentzu handia ematen zion denari hasteko, kontestu bezala. Kontestu soziolinguistikoagatik, Iruñako bertsogintzagatik, bertso eskolengatik, hango euskalgintzagatik. Horrek poza handia ematen zian.
Bestetik, osatu zen taldeak baita ere zentzu handia ematen zion nire aurtengo txapelketari eta txapelketari berari basogintzaren ibilbidean nire ustez, ez? Aski aipatua izan da, baina belaunaldi berri baten sarrera ikusi dalako, eta bi emakume gehiago sartu zialako finalean, ez? Emakume holtzakideak aipatu dituzu, hasieran Alaiarekin hasi zenuen saioa, eta gero arratsaldean Nerearekin ekin zenion lehenengo lanari. Momentu horiek zer izan dira zuretzako? Nik uste aurretik kontuatu naizela, ez? Han momentuan ere jabetzen nintzen kanpotik ematen ari ginen irudiaren indarraz nolabait eta esanguraz, ezta? Irudi horrek bazeukala esangura bat eta indar bat, ez? Eta bazeukala errebindikaziotik ere eta hemen gaude batetik ere, ez? Guk, nik behitzat momentu hartan nahiko lan neukan nire burulanetan eta pentsamentuetan, eta nik poza sentitu nun bai Alaiekin eta bai Nereakin konplizitate intimo moduko bat, nire baina, han momentuan eta gehiago eman nion berso lanari. Bueno, Jon, Maia! Haze giru hemen. Haze poza hemen zikustea. Hau ganbara baino bio da, komu da. Bai ez da. Ai, ze pena ez da ez zaudela holtzan. Bueno, pixka emate du. Ni bertzen nukela, Eskerrak, Nafarroarena superpotentzia emozional badan, Bai. Eskerrak horrek pixka bat. Bai, a ber, onden parte izatia, modu askota izan laike parte, eta hemen ere bagia. Bai, eza. Guain autokatzen da. Bai, zer gara gehiago, kantu bat ala bertso bat, zer gara, Jon? Bueno, zerbait, auzo handia den zerbaiten parte gera. Txikia gera, baina oso handia den zerbaiten parte. Aizu, txaloak, bueno, Jon, venga, hortxe, agur. Preparauta do, Bai, idoia hola da. Maialen eta Sustrai ospitale bateko bi zerbitzu buru zareten. Ez zaudete ados zuen agintari politikoen kudeaketarekin. Maialen, Sustraik proposatu dizu elkarrekin dimisioa aurkeztea. Gure jakintzaren menpe hainbat paziente eta jente ta gero eta murritzagoak baldintza ta epe murrizketak atertzeke zure naia nola bete. Dimisioa eurek aurkeztu beharko lukete. Dimisioa eurek aurkeztu beharko lukete. Dantza dezagun ez dena, badena eta ez dena, hemen ardura ez baita beti, izaten bestena, erakutsi gaitzespena, ta hau dela antzezpena, ala ziura sartuko dute osasun sistema, ala ziura sartuko dute osasun sistema. Greba batek erreztua du ala aldre bestua, osasungintza ziura doa, asko daurreztua, bide murritza estua, jaularitzak babestua, ez dakit batzuk
ondasun gintzan ez duten eskua. Ez dakit batzuk ondasun gintzan ez duten eskua. Berandu egidaia da, ta saiatuko algara, bihotzekoa behingoz bihurtu dadin bihozkada, joan gaitezen grebara, nere dimisioa ara. Osakidetzan zita lortzeko modu bakarra da. Osakidetzan zita lortzeko modu bakarra da. Ideia, horren urterako plana elkarrekin egin. Bai sin falta, gaina uste Bizkaiko txapelketa tokatzen dela, beraz, ongi. Ai ba, ostra, Irati azkaratu bata! Bueno. Idoia, ez da Irati edurnea, barkaiozu. Bai, baina, hain Irati, pelikulakin eta bani... Jende batek deitzen da Irati, Eskerrak, bai, ni bezalako, kizu, personak. Bai. Zemoz edurne, gaur sari bat eman behar duzu gainera, zemoz? Bai, urduri egia zen. Bai, ez da? Erantzukizuna? Bai, sekulakoa. Eta pentsatu duzu, hau da, oparia, eta gero esku eman, edo musua, edo besarka, ez dakit, horre egon daiteke baitaren momentu bat, batak alde bat, eta pikito bat edo emateko... Bueno, neska, dependen horrekin, ez? Bueno, hori ere egia. Ez, ez da esku eman. Bai, hola, pizka bat... Telebista, eta bai, ez da, formalago, ongi. Zula zaion, primera lingo ez zuta, Disfrutatu. Zer, txaloak? Bai, txaloak. Venga. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Beso artea poliki, bilakatzen da kabia, konplizitatez josiaz, gure arteko aria, taupadekin neurtuta, emarita eskaria, gaur bitximeleta gara, gaurkoan ez naiz zaldia, ondo altzaude lastana, xuxurlazko esaldia, aurrez probatuan eukan, mutikoen aragia. Aurrez probatuan eukan, mutikoen aragia. Gaur daukat neska batekin, bigarren lehen aldia. Lehendik kafe bat izan zen, ardo bat gero konbutxa, pixkana musurik musu, hasi zen Espainen luntxa, kilimak sentitzea da, pinpilin pausaren funtsa, eta pixkana plazerrak ere bizidu azkuntza. Azken batean eremu libre bat baita gorputza, zertan mugatu plazerra,
bihurtzeraino kamutsa, zertan mugatu plazera, bihurtzeraino kamutsa, elean hitza denean, gure gorputzen hizkuntza. Belaunaldi batek edo belaunaldi batek baino gehiagok txapelketari uko egin diote, txapelketan parte hartzeari, eta nik uste esker ona zor diogula pauso hori eman dutenei, lekua utzi diotelako eta txapelketaren oso perspektiba desberdin bat ahalbidetu dutelako. Hurrengo txapelketan edo hemendik bitara ikusten ditugun bertsolari arrazializatu, bisexual, lesbiana, denetarikoak, ez? Aniztasun horren egunerokoan ere aniztasun horren praktikan dabiltzan pertsonak. Oraindik ere ikusi dugu sexu orientazioa eta binarismoa eta maitasun romantikoa agertzen direla txapelketetan, bai gaietan eta bai bereziki bertsolariek hartzen dituzten posizioetan, baina oraindik ere gai zentral moduan hartzen dira, ez dira naturalizatu. Txapelketa honetan ikusi dugun beste gauza bat da bertsolariek etxean lan asko egin dutela, improvisatzeko preparazio asko behar da, eta herrimategian adibidez nik uste inoizko txapelketarik aberatsena izan dela, eta herrimarik estuenak izan dituzten bertsolariak ere txapelketa honetan ditugula. Uste dut belaunaldi berriek aukera izan dutela bertsolari ezagunen, elite deitzen diogun horren zaurgarritasuna ikusteko. Finalean bai ikusi genituen Aitor Mendiluze, Sustrai Kolina, Amets Hartzaluz, akatsak egiten, edo behintzat zalantzak egiten. Eta uste dut hori kombinatuz belaunaldi berriek dakarten sendotasunarekin, datorren txapelketa, hemendik 4 urtera datorren txapelketan batzuren beheraldia eta besteen goraldiak topo egin dezakela, puntu erantzunak txapelketan ez ziren diskriminagarriak izan. Azkenean txapelketan irristaldi gehien eragiten dituzten ariketa izan ohi da, baina denek nahiko seguru erantzun zituzten, taldi berean inorketzun maisu lan bat egin ariketa hortan. Beñat Gaztelumendik eta Joanes Ilarregik 10ko txikian egin zuten lana, uste dut bereziki ederra izan zela eta bereziki esanguratsua nola egin daiteken bertsotan, aizkorakadaka egin beharrean bisturi bana eman eta edukazio osoz. Txapelketa honetan zehar, bertsolariek bakarkakoetan lortu duten garantia harrigarria iruditu zait, eta zenbait bertsolarik gainera arrakastaren formula nahiko errex topatu du, eta badirudi 10 bakarkako jarrita ere 10ak ondo egiteko moduan izango ziela. Uste dut bakarkako gaiei buelta bat emateko garaia iritsi dela, eta bere zabaltasun hortan zenbait estuasun ere planteatzeko garaia dela, bertsolariek ez dezaten hain errex eraman bakoitzak bere konfort eremura. Txapelketa honek erakutsi digun gauzetako bat da, maratoia irabazi nahi duenak lehenengo kilometroan eskapatu behar dula. Goizetan izpilu parean arro irrie itean. Finaleko ariketa kontuan hartuta, goiz atxalde gero buruz buruko, noiz eseri zinen gustora, noiz zaritu zinen benetan nahi zenuen bezala? Ni aldatez eta ondoen, argien eta lasaien eta argitsuen buruz buruko temako saioetan aritu nintzen ametsekin. Uste, bioko asko lasaitu ginala, piztu ginala eta relajatu ginala, dena irabazita zegoen, edo zer gertatuta ere. Eta nik uste nire burua argitsuen hor egontzela, hortan ez daukat dudarik, bai dena ikusten nuen, dena etortzen zitzaidan, hori izan zen momenturik brillanteena niretzat, nire barne sensazioan.
emaitza aldetik edo, adibidez, nekezago egin zitzaidan, baina gustora egin nuen adibidez atxaldeko bakarkakoa, bi bakarkakoak, horiekin ere betetasuna sentitu nuen, eta gustora geratu nintzen. Gaultzakideak nola ikusi zenituen? Nik besteak ondo ikusten ditun, ez nun erabat zehatz segitu saioa, baina dinak argi eta ondo ikusten ditun, eta gero feedbacka ere ikusten nun beroa zela, eta nik denak ikusten ditun ondo. Egitan gaina, adibidez, lehenengo aldiz egon zirenek, eta lehenengo aldizan kantatzea oso gauza zaila da, ze testu inguruak asko aldu, eta tensioak eta emozioak asko presioa handia sortzen dute, eta nik uste hirurak bikaina ituziala. Bakoitzak eukizuen bere eginala eta bere txispa hori, ez? Eta zure txispetako bat izan daiteke txikitasunean edo detaileetan zentratzea gai batzuei eutsi eta lurrera ekartze hori zuk nola ikusi zenuen? Bueno, nire ahalegina bazen kostienteki gaiak lurrera ekartze hori, ez? Gaiak pixkat txapelketan ere askotan nahiko planteamendu neutralak egiten dianez, arriskua daukate pixkat inunez batean gehatzeko. Eta nire ahalegina bazen horiek denbora hauzen ekartzea lurrera eta lotzea nolabait gertakizun erreal eta inporta zitzaidanen batekin. Eta hori izan zen nire ahalegina gehien bat. Hipotesi hortan geratu zaitezke gaiak planteatzen dizun eszenaren narrazioan edo pixkaten historio hori soluzionatzen, gaiak planteatzen dizun afera hori soluzionatzen, edo saiatu zaitezke gaiak planteatzen dizun asunto horrek atzean leukaken gaiari heltzen, ez? Eta ez hainbeste narratiboki soluzionatzen egin dizuten planteamentua, baizik egin dizuten planteamentu horrek atzean deukan gaiaren zuztarrari heltzen. Nire autua bigarrena zen, ez da berria, lehen txapelketetan ere jo izan dut beti horretara, baina aurten akaso nabarmenago edo behartuago sentitu naiz horretara. Oro har txapelketa hau nolakoa izan dela esango zenuke hasi zenetik bukaerara arte? Enez atrebitzen balorazio bat iten, ze azkenean ni ez naiz parte izan bukaerara arte eta pixkate arraroa zaitez. Gora beratxua esango nuke, arraroa momentu batzutan, ederra beste momentu askotan, bersolari askoren ekarpen oso ederrak, finalea pasa ez dianak, eta zorionez oen plazaz plaza edukiko ditugunak. Gazte jendearen, gazte bersolarien eta ezein gazten aldarrikatze bat beren buruarena, eta uste, horrek plazara ekarriko digula, lehen ere badago aski garanti, eta horrek plazara emango duela oraindik ere jende ahots gehiago, jende gehiago, beste indar bat, ez? Ze uste duzu utzi diola final honek, Nafarroa Arenako final honek bertsogintzari? Hasteko esango nuke Nafarroako bertsogintzak eman digula finala, han izatea. Nafarroako bertsogintzak, bertsoaren lanketak, bertso eskolek, euskalgintzak, kulturgintzak oroa, eta Nafarroan egiten ari dian lanak eta bizi den mugimendu kulturalak, berak eman digula guri finala aniteko aukera hasteko. Ondoren finalak espero dugu ustea erresonantzia bat eta ustea baita ondoren bat, eta ustea referentzialtasun bat, hango aurrentzat, zer den bersoa, zer den euskara, ustea jendeari hango euskaldunei eta euskaltzalei indar bat segitzeko lanean, segitzeko sormen lanetan, artean, bersogintzan. Espero hori ustea gure neurri txikian, ez? Atxe, zer? Hemen tabako usaila da. Nik ez desomatzen, gainera hemen ezin da. Nik esate dizut, presazakurra baino usaimen hobea daukadala, eta hemen tabako usaila dagoela. Esaten dizut? Ei, Andoni. Kaixo dira. Zemoz? Oso ondo. Saioa ondo? Ondo, ni tripa azka flojo, baina saioa potente. Txatxe? Zer? Salgatxuzu aurkeztuko. Bale. A ber, Andoni, hau idoia da. Kaixo idoia, Andoni. Urte askotako, Baita zu ere. Bai, joe. Nire lagun bertxozalea eta Amurizan fana. Bueno, a ber. Amuriza, Xabier, ala? Batez ere, atia bai, Xabier, bai, batez ere bai. Bueno, zu pixkat, ez esageratu, atxe. Ni betidanik izan naiz Andoni Egaña zali, hoi badakizu? Usul ginen ez nuen alperrikan sortu Andoni Egaña fanklubaren afenter, Bai, nun, zituen, Bueno, kaskoan, batez ere kaskokoan naiz eta kaskoan. Oia, hoi nixini, bai. Nire eta kaskoko, Bai, ez da? Bueno, Txero. Txero? Izan nahi, Baina, disimuluan.
Bueno, izu, ore bat izan da, Netzateri Ore bat izan da, bai. Bueno, urte askotako. Ahora ando ni la esterrarpen. Zer? Txatxe, ez dutela garbituko nire bizitza osoan. Maialen eta Aitor begiraleak zarete. Umeekin irtera bat egin duzue. 11:00 ordua ailegatu denean, kafe bat hartzera joan zarete, umeak parkean utzita. Bueltatu zaretenean, parkea hutsik dago eta umeak ez dira inondik ageri. Benetan sentitu dut pakea galanta. Bai behin etorri eta arazoak falta. Baina enteratzean ama eta aita. Igual egingo dugu sekulako marka. Gehienak kejan eta batzuk agian ez. Batzu nahiko aspertuta daude agidanez. Eta gu aurrak bueltan ezin eramanez. Txintxo porta zitezen milatan esanez. Nora alde egin dute deabruak denak. Goxoki dendarantza seguru gehienak. Ustuko dituzte bertako barrenak. Errua du dirua ekarri duenak. Guk ez algenien badirua ukatu. Gominolengatik nahi aldute trukatu. Gurasoek emanta planak purrukatu. Ia badan nun dauden Aitor oiukatu. Oiu bat egintzazu alduzun tokira. Ei, umeak nun daude hortxe begira. Aurrak askatasunez ezi behar dira. Ume kuadrilla lua parrezka ari da. Itxoin oraindik etxera joan arte. Orain autobusean pasa behar parte. Gaur ez motxila, ez ur, ez musu, ez parke. 15 hemen baina bi dabiltz aparte. Ta betiko bitxoak beti igualak. Eta gu bilatzaile finta zerbitzalak. Guraso txarren ume oiek beti balak. Alperrik dira bengak, alperrik ojalak. Ojala zintzoago izan bazinate. Gehiago ez dugu egingo guk txangorik bate. Bueno ta galduta zer eurentzako kalte. Hor konpon guiak guazen hemendik aparte. Urte luzez isilik gelditu ondotik, txikitan familiako kide batek egindakoa kontatzea erabaki duzu. Nik enituen ondo bereizten, ukitua, erasoa, baina barruan urputzu beltz bat, izan dut ondo jasoa. Urte luzetan ez dut ikusi, barreneko arazoa, baina gutxien uste denean, esnatzen da marrazoa. Ta olatu
samantxoa, amets gaizto bat bilakatu zen nire osabaren altzoa. Amets gaizto bat bilakatu zen nire osabaren altzoa. Gero etxean izango ditut, bai susmota, bai galdera, baina nola bait askatu behar, bihotzontako galera. Osaba zarra dago etxean, ia ezin da atera, ta ondo dakit etzaizkiola, irainez joango batera. Baina bere erruz nire bizitza, ez da izan bizitza bera, eta egia aterako dut dagokidan arabera. Zure izena ez da hain garbi joango lurraren pera. Zure izena ez da hain garbi joango lurraren pera. Hauexek dira bertsolari txapelketa nagusiko finalean, buruz buruko saioan kantatuko duten bi bertsolariak, izenaren araberako ordena alfabetikoan emanda. Amets Arzalluz Antia. Eta Maialen Lujanbio Zugasti. Maialen, zuri buruzko pelikula biografiko bat egin behar dute. Amets da zure rola jokatuko duen aktorea. Nik bait zerbait nuela, androgino kutsu, norbait aukeratuko, eta hautatuzu. Kortxo puntari eman, metxeroak insu, betartea pixka bat, beztu beharko duzu. Betartea pixka bat, beztu beharko duzu. Lasai ni ere banaiz, mira beltzekoa, ta hemen sentitzen aiz aski etxekoa.
Errea egiteko zure antzekoa, naita hautatu naute ipagaldekoa. Naita hautatu naute ipagaldekoa. Bastante ona zara, errean kopian, nere kolorerik ez dezu bekokian. Burua nola jarri, pinta egokian, ilea dugu justu kontrako tokian. Ilea dugu justu kontrako tokian. Ai gure lepo gainak, nolako kulunka, zu sotana bat zara, ni elur maluta. Kostako da berdintzen zuk daukazun luka, ez dakit nork egin behar didan peluka. Ez dakit nork egin behar didan peluka. Ez dago B-planik. Ez dago B-planik. Ez dago planik, ez da B-planik. Dagon plan bakarra da. Gure buruak ezagutzeko garaia genuke jada. Gure ustetan ondo bizioi, aiko bidak zezarta da. Errezelotxu jarri genion, auzoari begirada. Ta galdu dugu lengo arnasa, eta balizko patxada. Eta ez gara saretu eta protestan irten plazara. Obeak irten behar genuen, talengo berberak gara. Obeak irten behar genuen, talengo berberak gara. Ez nago ziur agintaritzan, dagon jende arlotea. Ez dakit zer den gauza hobea, Santxo ala Kixotea. Ze amestea garai batzutan, ez da hain gauza torpea. Mentalitate Excel honekin galdu baitugu sortea. Eta aurrera begira dugu, apustu handikotea. Etorkizuna gure eskutan dago, bai ala otea.
beldurgarria da etorkizuna, gure esku egotea. Beldurgarria da etorkizuna, gure esku egotea. Atxe, bukatu da la txapelketa. Hau pena, ez da posible. Idoia, lasai, bertsoa badago etxapelketatik kanpora. Plazetan ikusiko gara. Bai. Bai. Zein egiten duzu? Bai, zein egiten duzu. Bai, bueno, bale, horrekin gelditzen naiz. Bai, plazerro bat izan da zu ezagutzen. Bueno, basu, atxe, zer gingo de basu gabe. Plazeta topatuko gara orduan, ez da? Bai. Bale, primera. Ondo, Juan, orain etxera trotineta hartu duzu? Noski, banoa. Hartu, eta, banoa. Bueno, ondo. laster arte, Ale. Venga, agur.